Momentu. Vale, sí, perfecto. Bueno, lehen sakea Artolak aterako du. Eta bueno, Iraitz. Eta bueno, Iraitz, ni baino gehiotan ikusiko itxon seguraski bi pelotariego eta nola ikustek lehenengo alebinen final hau. Bueno, pelotari diferenteek iruditzen zait, diela alde batetik lapkeko indar handiazukek, velozia sartzeziok, eta bueno, Alberdi esango nik oso ezker berezia daukela, oso teknikoa, efektok eta oso ondo manejatzizkik, eta bueno, nik uste partidu politia ikusiko deula. Aber ba, holaxe ikuste iun. Konzentrauta sakea, Artola. Hiruan bote egin, erdiko sakea. Aukera ederra Artolak, Ormadiak jo eskuina bilatuz, hasieratik. Eta lehenengo tantoa Artolak, bat eta huts. Bai, ondo ikusi ez, hauek asko ez utzituk, partio asko elkarren kontra jauta eta aurreneko golpetiken bizkat eskubia bilatzea jundek. Naiz eta Alberdik nik esango nik eskubia ezkerra izateko de, ona daukela, ondo luzatzula. Baina, bueno, gero hortxokon abiaura sartziok eta tantoa ondo lortu dik. Bai, eskuin ona izanagatik Iraitz, azkenen ezkerre oso ezker indartxo ez zeukek eta nik uste estrategia ona ala, eskubia atakatzea. Sake Artola. Sake hobea hau. Oso erresto ona. Alberdik. Artola. Alberdi lautik altura eman. Orain edukiko du aukera Alberdik. Txokotik txokora. Alberdi lauterritik. Altura emanez. Joko klasikoa da hau. Ezkerrarekin Ñakua, ederra. Eta erakutsi dik, Hasieratik ja aukera edukiken aurreneko pelotaz hortan, Ñakua txokon eta oso dotore egindik lehen tantu hau. Bai, hor posture berdinen gauza asko egiten dizkik, hor txokon utzi, zabaldure ondo egiten dik eta guain ikusi dakaz, oso libre gaina eta behantzat golpe simple esango genikena, horrez egiten duna eta min asko egiten dikena, aurreko partidutan da ikusi dioi eta ikusiko jo gaur gehiago egiten de. Bueno, lehenengo sakea izango du, Alberdik. Ea asmatzen duen sakearekin. Badoa, bote hiruan egin, eta sakea ia motxegi, egin duela iruditu zait. Ñako orain ere, Artola ongi iritsi da, baina txapazpira, eramateko pelota zuan hau, Iraitz. Bai, hor muti indartxu da ikusten da, hor hankageldin da velozia handia sartzen dio, hortxe dauke bizkaten desplazatzen eta mugitzen dunen, hor izango ditu segurona komeri gehiago eta nik uste Alberdi hori saiatuko dala, bizkaten mugitzen, beha inkomodo sentiarazten eta hori lortzen badu, irabaztetik gertu gongoala iritzeak. Hauek Iraitz, bere 10 urte edukiko izkiela, pentsatzeit, Alberdi ere muti jarrazo, baina Artola hau. Haze gizasemea zeugena. Bai. Sake harra. Iruta bat. Sake ona bai. Eta bai hoxea, 12 urtea izango izki hauek, oizkorxeagok zeudek, gero infantillak ikusiko izkoek oandiken ja gorputzetan da ikusten dek ja urteotan nola egiten duten gora eta esan barrazoko adin hontan de askotan golpea zein etortzen den azkarrago horrek markatzen dikela eta hemen de txapelketan zehar ikusi izki beste pelotari batzuk
oso pelotarik daudenak, baina oraindiken pixkaten luzatu beharroi daukeanak, eta horren sakek eta ekartzeko, eta horratzetik pelotan behar danen, arazo giokitzizkienak, eta bueno, adin honetan da hori nik uste nabarmen ikusten dela. Orain arera, Alberdi, ez du eskuineko arrastoa bilatu, Artolak edukiko daukera. Bitik, luze txokotik txokora, eta ederki jotako pilotaka da izan da, oraingo hau. Hiru eta bi, markagailuan. Alberdi aurretik. Bueno, eta nirekin gaur laguntzaile, ni laguntzaile berarena, Iñaki Lizaso izateko zen eta iritsi da halako batean. Aldaketa izango du Iraitz orain bere lanetan, eta Iñaki izango du ondoan. Arratsaldeon. Sakera Artola. Eskuine luze. Alberdik erresto ona. Artola lautik. Oso bizi. Ongi Alberdi defentsan. Artola emanez. Berdik altura eman eta denbora hartu. Luze Artola. Ikusten da. Horretan saiatuko da Artola, partida luzatzen. Bai, eta oso zuzen jokatzen ari da, ezta? Oain suertez, barrua indio, gaizki jo du eta efektu barrura egin eta ezkerparetan itxatsi zaio. Baina orain arte behintzat ikusitakoan arabera oso zuzen, ezta? Jo eta pilota igual mugitu gabe, baina indarrez puskatzeko partida du. Bai, badakik oidek, ze izatean, gorputzez ere lehen komentatu diago, eginda, gehiago eginda agian Alberdi baino muti indartsuagoa, eta nik uste bere estrategia gaurko honetan alik eta pilota, alik eta luzeen ibiltza izango dela, baina egia da zuk esan duzuna. Aurrean pilota ona harrapatzen duenean gehiago bukatzen saiatu beharko luke agian. Sakera, Artola. Erdi-erriko sakea. Alberdik erresto ona. Artola. Alberdi lautik. Luze. Orain edukiko du aukera. Iñakoa txokoan. Orain arteko Iñakoak nahiko ondo atera zaizkiok Iñaki, baina orain gau txapazpira. Ba, etzen gertu-gerture, irute erdi ja hankak lauen zezken, aberro ikusiko dugu, errepikan. Bai. Hankakia hoixe, irute erdi lauen, eta gaina aurkaria ere irutik aurrera zeon, etzan aukera honena, egia esan. Bai, ikusten dek, jokaldi hoi ondo menderatzen dikela, txapelketan zehar ere esan ditek mina handia egin duela jokaldi horrekin, baina oraingo honetan urruti eta Artola bera ere oso atento zegoen. 4 eta 3, aurretik Artola. Eta adin hauetan notatzen da, ezta? Hausake ona. Hausake oso ona, erresto ere bai, nahiko egindik. Eskuinarekin luze. Eramango du, ez. Ezin izan dik. Baina aurreko sakekin alderatuta, hau bai, ezta? Lauter inguru hortan uste egin duela bote, eta indar horrekin hori behar du, ezta? Azkenean sake aldan luzeena atera, aurkari aldun luzeena eukitzeko, ze ikusten denez horrengoz aireko jokoa eta horlakorik ez ditu behintzat erakutsi, eta orduan gero dejadatxo bat azkar egiteko, alik eta urrutien izan ezkero aurkaria, hobe. Eta lehenengo etenaldia, Alberdik eskatua izan da. Bai, aldatzen da, ezta, hauek Gipuzkoako txapelketa lehenengoan goxokin jokatu zutena, 8 jokotara jokatu zuten, eta gero ja hau berezkoen txapelketa 16 da, ez? Jokotara izango balitz, ja 8 izanik, 5 eta 3, kontutan hartu beharreko emaitza, baina oraindik partida asko dago. Eta izango dik hemen, egia esan, kanpoa alderatuta giro eharra itxendik, hemen barruan, nahiko ondo gaudek, baina fisikoak ere izango dik.
zer esana partida honetan. Bai, ba, jota jo aritzean ekatu egiten du, baina eraman aritziak igual gehiago, ezta? Eta... Hoi ondo zekiuguk, Bai, gu ez gehi izan hain zuzen jotzaileak. Eta bueno, gero, claro, alebinetan, oraindikan ere, artistenak bai igual, baina aireko joko hori, eta pixkat desplazamendu horiek pixkat mugatzeko aireko joku hori oraindik behintzat ezakate, eta horre, ba, bueno, pauso gehi ematea kondenauta daude. Bai, adin hauetan agian ñakoarekin eta hormadikoarekin egiten dek. Hori da. Min gehien. Sakera, eten alditi bueltan Artola. Hiruan bote egin, herriko sakea, eta eskuinez. Eta indarrazu haukalako, beste batek etzun pasako sakiaz. Hirugarren blokean jo du, aber ikus ezagun. Hoixe, Gora egindik, ez? Bai, eta bigarren blokean jo du, Bai. pentsa, eta hala ere ondo pasadu. Eta hori da indarra askoko mutila dalako. Antzeman da, lehen hori esan dezu, ez da, gorputzean diferentzia dutela, eta kilotan ere Bai. antzematen da. Oso egina dago Artola. 6 eta 3 marka joan. Sakea zabalera eta falta. Bai. Ez du batera ondo sakatu, goitibera jo du. Albotik bai, baina goitibera ia. Bai. Lehenik esan duana, agian orain oraindik ere motxago. Bai, botea biterdi aurretik egin du. Oso txapatik gertu sakea. Alberdiren eskuina bilatzera joan duk, baina oraingoan ez dik. 3 marra pasa. Ea ba, Alberdik sakez asmatzen diken. Tasmatu beharra zeukeke, golpez ikusten diago, gutxixiago dela, eta golpez gutxiago aizenean, agian sakea eta hurrengo pilotazoan eta min egite oso garrantziko izaten du. Mira, boleaz lehenengo aldizola. Eskuinez ere ongi, Alberdi. Ongireki, eta eskuinez azpira. Artola askotan ari zaio pilatzen, lehenengo tantotik ikusi diago, lehenengo tantoia hormadikoa jodik, segituan, eta orain ere, eskuina bilatuz, ikusten duk, ez zeukak, eskuin txarra, Alberdik, ezkerra izateko, baina, bueno, ezkerrarekin aldera duta, min gehiago egiten zaiok. Nik uste motxen gehiago saiatu beharko lukela ez da. Oain sakea ez da txarra izan, aukera ere ez zeukan txarra, baina ez du asmatu. Eskura bota dio, mutil altua da, eta boleaz gaina ondo zabaleratu dio, eta bere aukera ez du aprobetxatu. Ea orain, sakea nola ateratzen duen. Sakera Artola. 3 bote egin, sake luzea, eta Alberdik ezin izandik kartzeko sakea, iruditu zaidak. Bai. Dena den motx gelditu zaio ez da. Bai, orain ikusiko diau irudietan. Berak uste baino gutxiago atera duk sake hori, eta bai, motxa margeratu zaiok. Da gorputzakin lagundu gabe, beso gutxakin. Bai, 8 eta 4 marka joan eta alde polita Artolak. Hau ongi errestatu. Sake hobea eta ongi errestatu. Eskuinezkoa eharki. Eta oso ondo jokatzen, Bai. oso garbizekik, zer egin behar diken. Lehenbizi pilota hastin du, golpez esan diagu, gehiago dukela, baina aukera dikenene oso ongi amaitzen tantua. Eta ala egin behar dezu ez da, nik uste gaina, bueno, zu konfiantza hartzeko eta dakizun hori erakutsi behar dezu. Hau oso neurtutako dejada izan da, horren beste arriskatu ere bota dezake, baina oso ondo bota du. Eta bostanteko aldea, Sake luzea oraingo honetan. Alberdik ongi errestatu du. Ezkerrarekin Artola. Alberdik luze. Joko honetan erosoago ikusten diago Artola. Orain ere pilotaka luzea. Luze ari zaio eta aukera dejada botatzeko ere zauka. Orain dauka. Ongi, paretera. Suerte pitxin batekin agian,
Bai. gaizki jotakoa Eta Alberdi bere honetatik aterata, ez da, aldiro bere aitari begira, orain ikusten zaio, ezin egona badu, badu ezin egona. Bai, Kantxan baino gehiago kanpoan du burua dirudienez, ez? Une oro jotzen duen erore aulkira begira eta hori ez dira seinale honak. Ohitura honak ere ez nire ustez, Ohitura honak ere ez. askotan pasatzen duk kanpotik agian, batez ere gurasoekin edo aitekin edo askotan ikusten dizkiagu pilotariak batez ere gaztetxoagoak ditukenean eta gehiegi begiratzen eta nirekin guztiz ados, ez du ohiturarik onena. Baina ikasiko dik, oraindik gaztea duk eta ikasiko dik. Bai, behar gehiegi ez da, zakit onespena den edo zer den, baina azkenean pelotari egin behar du kantxa barruan berea duena erakutsi eta jokatuta gero, atsedenaldietan eta delakoetan, animo horiek jasoko ditu. Baina tantoro eta batzutan pelotakararo begiratze hori onespen horren bila edo ez eizeren bila, pelotari horren lasaitasunerako ez dut uste aproposena denik. Guztiz ados. 10-4. Artola sakera. Giruan bote egin, sake ona dukau. Ongi atera zaiok ezker hormatik. Artola, ongi jaitsi. Alberdik erdi-erdian utzi ziot eta luze. Nahiko egin du. Bai. Ongi eskinez orain. Hortxe dauka, bai. Nakua ederki. Bida, tanto zaia eta berak atera du. Ederki, oso ongi uztendik hortxokoan, Oso postura gainera oso azpitik jotzen dik. Eta hortik luze jotzeko ere aukera bazaukak orain ikusiko diagu. Bai, ederki. Oso ongi gainatuz. 5 eta 10 marka joan. Eta ezkerrak hoxe du, ezta? Inguru hortan hartzen baldin baduta postura hortan, dejada ezkerrakin motxian, luze ezkerrakin, zabaldu ere, bai? Bipaeta ere, bai? Eozin gauza egin dezake. Ea esmatu beharra zeukak sakean gehiago, Alberdik. Aurreko sakean ikusi diagu sake ona ateradik, baina bigarren pilotakada hori berriro ere luze jodik. Iruditzen zaidak gehiago arriskatu behar duela. Pilota ona etortzen bazaio behintzat, edo eskuineko marra edo orain bota duen moduan nakua, baina gehiago arriskatu beharra daukala Alberdik. Sakea luze. Iruterritik nakua berriro earki. Oso ongi. Eta, sake ez da ona izan, baina aukerakoa etorri zaio ez da arrestu ona izan. Bai, errestuare ez onena hori dek. Eta arrisua da kaberez, handikan beste bitanto egiten baldin baitu, 8 eta 10 jarriko da, eta urrutitik botadik, Iñaki, iruterdian. Baina indarrakin, orain gontan, oan ikutu indu pelota. Ikusten zaiok oso lehen esan diaguna, oso postura naturala zaukak. Nakoa txokoan botatzeko. Eta ea beste pare bat anto egin eta partidua pixka bat berrintzen den. Sakera, Alberdi. Iruan bote egin, sakea bobea. Sake ona duk. Eta justu barruan izango duk ederra. Oso ona bai. Kampoan. Ai ama, txara eman aldio. Kampoan, bai, niri ere. Nei barrun iritu zaita. Bai, ala esango nik ere, barrun izan dukela, egia duk hor bote arraroa egin dit. Bote arraro xamarra egin dit, baina esango nikek barruan izan dela. Hortxe igual ertza. Ertza igual. Agian bai bertan zan da, igual izan lehike ertza ikutu izana. Guk errepikapenean ez diagu asmatzen, zer uan, epaiaren ere lan zaiak orain honetan. Sakera, Artola, sakea luze,
aukera onadik. Estik asmatu. Joko honetan, joko luz klasiko honetan gehiago duk Artola. Pilota indartsuago beti ere, ongi Alberdi, aurrera. Eta barruan ote, bai. Hau bai. Ez zaidak, erabakirik onena iruditu. Artolak iruditzen zaidak, bueno, esan diaguna, abiadura gehiago ematen zio pilotari, eta hor airera joan duk. Arrisko handiak hartu dizkik, eta begira, ez dik asmatu, eta Alberdik buruzuain, oain honetan eharki aprobetxatu dik. Bestela ausart jokatu du, pelota luze jo du, eta bueno, airaren bila joan da, eta egia esan, ba, bixe, ez da ondo jun. Baina, bueno, ausart aldi berean, eta zazpita amaika. Gogortuko dukela iruditzen zaidak, partida oraindik. Xokoan bai. Oso azpitik hartu du, beste pausoa faltazun. Hori izaten duk buruz buruko partideetan, behin aurrera egin ezkero, gero ez duk atzelaririk egoten, eta kasu honetan sartu egin behar, eta bai, gero Alberdik ederki aprobetxatu dik. Horai lasaiago ikusten diagu, aurreko etenaldiarekin alderatuta, Alberdi lasaiago, bere aitaren aginduak entzunez. Pixa lasaitun dela ematen du mutikoa, eta Bai, azkenean, beraientzat final garrantzitsua. Finala orain arte partida guztiak irabazi dizkik Alberdik, horrek ere presio pitxin bat agian gehiago jartzen ziok bere buruari, eta bueno, ikusita eta joutuen partidak ematen ari gaituk, eta bueno, gazte hauentzat ere ilusioa bai, baina baita presioa ere, iruditzen zaidak, beraiek ere ongi egin nahi ditek, eta ondo egin nahi horrek presio pixka bat eragiten diela, baina bueno, ikasiko ditek oraindik. Seguru asko hauek jarriko dituk denborarekin. Sakera, Alberdi. Ederra, errestoa. Ongi Alberdi ere. ondo. Bai. Orain biak ere altura oso ongi aprobetxatuz. Artola eskuinez. Ez dik Hor dauka aprobetxatu. aukera. Bai. Botako dik. Bai, ederki. Nahiko egindik. Nahikoa egindik Artolak. Azkenean ABD bada, ez da, aukera baldin badauka, txokora dejada, Bai. iristen baldin bada, ondoren beste pelotaka da luze eta tanto, ez da. Adin hauetan azkenean 3 gauza eta 3ak ondo egitea garrantzitsua da. Heldutan bai. Hoi, beti. Baina adin hauetan gehiago. Zortzi eta 11. Eta Artola ere defentsan oso ongi ikusi diagu, Egia duk, partidaren denbora gehiena erasoan eramandik orain arte, baina bueno, defentsako lanak egitea tokatu zaiokenean ere, naiz eta mutila handia izan, nahiko azkar mugitzen eta bai, ari zaila da gustatzen defentsa lanetan ere. Alberdi, sakera. Hiruan bote egin, sake ona dukau. Ez duk airera joan. Hor luze, hor Efektu okine bai eman dibiskat, hor dauka. gutxiago egiten zio gor. Lautik Alberdi, Ñako orain ere, harra. Eta oso ona, Oso ongi, Ongi neurtu du eta dejada oso ona. Arritxutan, Iñaki. Beste atxeden aldi bat eskatu Eta du. hau ere ez zuan oso aurretik, Ez. Orain ere hankak atzera zioala, lautik. Ze ongi egin duen. Baina ongi posturaz da elegante gaina, Baina ikutu indu, oin gontan ere. Oso egoki, oso ongi egoki botatzen dik. Ñako atxokora. Eta hori da, ez da, askotan, dejada indar gutxikin bota behar da, eta ez gure pelota eskoletan da, ez, dejada ikutu pixkat.
Behar du. Xapaina jatzeko ere. Iraitzek parre egiten dik. Zekit. Arrazoi eman digulako, Arrazoia. Bai. Hau zeuke hau. Entrenatzaile profesionala hemen, hasi que beak esandakoa entzun beharko dio. Berriz ere, txak. Elegante. Posturaz da Songi. oso polita. Eta bueno, jende pixka bildu duk, Bai, atzo kadeten lehenengo mailan garaia izan zen Jurgi Landare hortxe dago. Hangoian ikusten dugu. Bai, egia duk. Hauek ere atzo oso partida ona egin zien Idiazabalen, oso partida gorra gainea. Eta bai, Xuarren aurka garaipen oso ona lortu zian Landak. Ea ba, 9-11. Eta bai, esan dezu jende pixka bat, eta bai, gaur hemen jendia da, eta atzo ere jendia zen, Bai. eta bueno, asteburu honetan Gipuzkoako 9 final jokatu dira, eta jokatuko dira, eta azkenean, ba, bueno, herriartekoak eta hori guztiak kontutan hartu gabe, ba, bueno, jaialdi garrantzitsua asko. Pozgarria duk, jende etortzen dela ikustea. Eta gero aipatu behar degure bai, bueno, YouTubeetikan eta ba, bueno, tokikomen bitartez, ba, baiera bakoitzeko telebistetan, ba, Goiena, 28 kanala eta abarretatik ere ikusi aldia la final hauek, hau bezalaxe, eta jende askok ikusten duela. Eta hau kanpora aukerakoa, Eta agian, ez, txokoan eta asmatzen ari duk, baina hor zabaldu dizkiken pilotaka da horietan, eskuin marra bilatzen saiatu dukenean, kanpora joan zaizkio pare bat. Bai, azken irutatik bi kanpoa juntzaizko beste tanto indu, baino ba, garaitxarrak horako utxigitak egiteko. 12-9, Artola berriro ere sakera. Hiruan bote egin, sake ona. 6-tik, ongi, nahiko egindik. Ez du aprobetxatu eta hoen Bai, Artola berak aukera. lehen zatian gehiago ederra, haze tantoa, oso ona. haze tantoa. Eta klase handiko tantoak egiten ari duk, Iñaki, ikusten diagu ezkerrarekin, Iñakoa Bai. txokoan, Ormadikoa. Eta batez ere Ormadiko hau izan da oso ona. Bai, zian angulo gehiegi Angulo ere, gutxi begira nun jo duen, Bai, Biterdian eman di hortxe bere gorputzen ondoan eta oso ona. oso ona izan da bai. Eta esaten ari ninduan, lehenengo zatian agian eskuinarekin eta biziago ikusi da Artola, orain agian etzekiat nekeak eragin da edo ez duk horren beste gozatzen ari. Albert Risaker, ez dik asmatu. Beste aukera bat. Luze horrengo honetan. Artolak ere luze. Alberdi. Artolak. Hau luzeegi izango duk. Luzeegi, ez duk sengare. Adin hauetan luze egitea ere. Konzentrazio eta nekea, o ez dakit, ze gehiago izan ziteken, baina bida. Atzetik dator Alberdi, Bai, oso beko posturan eman zioke, ikusten duko. ba, era bat. Oso beko posturan. Ba, eta- binakako pilotaka da izan da Bai. gehiago. Eta Alberdi momentu batian hoxe ez da, jota zeon, osea, mentalki ere bai, hor ikusi dugu oso burumakur, baina ointxe 11-12 eta beti gora. Bai. Sakea luze, baina ezkerparet ez bilatu ekartzeko sakea, azpira Artolak, eta bai, zekiat, lehen nekearena den, edo agian momenturen batean partida oso bereganatua ikusiko zion, eta orain tantoz tanto Albert inguratzen ari duk, eta bai, zalantzak, torrelako eta askotan pasatzen duk, Atzetik datorrenak, harrapatu eta pasa.
Eta azken pilotakadetan gaina hori gertatu ez da, ez da dominatzera pasa nabarmen Artola eta toain komerik. Eskapada, kanpora, Orain ere kanpora, bai. denbora berriz, Ongi eskatutako denbora iruditzen zaidak oraingo hau. eta oso tente jotakoa. Komentatu diagu lehen tantoentan indartsuagoa Artola eta kolpez ere gehiago duk eta oso ongi aprobetxatzen ari zuen, oso joko praktiko egiten, baina orain ideiari gabe ikusten diat, ezindik hain errez dominatu eta oraingo honetan ere zerretzian pilota galdudik. Eta 16 partida, 13-12 eta sakia Alberdik, eta konfiantza ere berak, eta ez dakit ba, oantxe bertan favorito norbait esatearren, esan beharko banu, Alberdi ikusiko nuke, ikusita oantxe daun panorama, egoera. Zalantzi gabe. Bueltan dira pilotariak. Epaile-lanetan ere ikusten diago, dagoeneko zenbat jaialdi egin ote dizkik Txoperena jaunak. Txoperenak. Astebururo, 2 bai behintzat. Bai, oraintxe bertan Gipuzkoa Pilota Federazioan partida gehienetakoa egiten duna bera izangoa. Eta bueno, holaxe urtetan. Eta gustora ematen dik, etorri beti irrifarrez, oso pilota zalea duk, Oso profesionala izan zen. bai. Txapeldun ere, bai, bigarren mailan. Baita ere. Orain ere, Ezer ez zuena, goiti Bai. bere hori zaio, oso tente, bat ere zei gabe. eta Alberti enikek esango, orain ere sakea ez duk onena izan. Ez zeukan ezer sake horrek, abiadura normala, lasai giratzeko pelota, eramateko modukoa, baina, ba bueno, Urduritasunak jan duela iruditzen zaidak, Artola. hau hobea da bere Bai. sakea, eta ondo eraman. Ongi. Alberdi, ezkerrarekin, iztik asmatu, hortik aukera Artolak. Ongi, Tanto oso garrantzitsu hau. Neakoa txokoan. Artola iritsi gaizki jotakoa. Izan dukela iruditu zaidak, Bai. zorte pixka batekin, baina 13-14. Egia esan, zorte pitin bat ere eukidula iritsu zait. Ez dakit egia esan zer egin nahi zuen, ea berriz ikusi daiteken errepikapenean, azken pilotakada hori. Ezkerrarekin zabaltzea, da joan dukela iruditu zaidak. Ez diagu errepikabenik izango. Bueno, ontsa dauka aukera berriz ere. Nahiko ondo atera ditu sake batzuk. Eskuinera ateratzen saiatuko ote duk. Botea iruan. Erdiko sakea. Ongi Alberdi. Artola, irutik. Ongi gozatu, altura emanez. Alberdi, Ona, luze Artola. Ezkerrarekin golpea soltatuz. Okera onadik Alberdik, Ñakua zabalean. Ikusi egin ziot eta malauna. gastatu Bai. egin du. Ikusi egin ziok Ñakua ez du gaizki egindako jokaldia izan. Baina bertan zeoken Artola eta Bai. zabalera, bai. garbi Eta egia. hanka geldin ez Bai. da. Posturaz da etzen aproposena. Balberdik eskatu dik orain honetan etenaldia eta malauna. Hemen etzagok, bromarik, Ez, eta sare polita da, ez da, azkenian
txapelketa honek badauka bere zentzua, ez? Hasieran Gipuzkoako txapelketa jokatzen dute, alebinek pelota goxuakin, eta bi finalistak barne, final 8-etara sailkatu diren guztiek daukate aukera txapelketa jokatzeko, aurre hautaproba bat behintzat gaiendu ezkero behintzat ez da, orduan hautaproba horietan daude 14 pelotarietatik 8 onenek jokatu dute txapelketa hau, txapelketa hori irabazi zuten bi finalistekin batera, eta hemen daude onenak ez da, orduan, bada ibilbideat egin duten hauek, eta sare polita. Eta maila ederra ikusi diago, txapelketan zehar, pare bat partida ikusteko aukera izan diat, eta egia esan, harrituta geratu nauk. 10-11 urteko gazteek, oraindik gazte umeak agian. Umeak, bai. Nola jokatzen diteken, da, bai, paseok etorkizuna. 14, ea ze pasatzen duken. Sakera Artola. Hiruan bote egin. Ezker horma askorekin. Ezker batentzako sake onena. Bai. Orain, badik aukera. Luze. Hor ezkerrarekin. Ezkerra bazaukak abantai hori eskuineko marra bilatzekoa, baina pare bat kanpora joan zaizkiok eta konfidantza hori galduta zaukat. Alberdi, Lauterritik, Luze. Artola ere Luze. Orain gehixeo kostako zaien markagailo honekin arriskatzea. Artola eskuinarekin jakoa zabalean itzegin diat. Oso berandu joan da. Bai. Eta ez da bat ere erabaki hona izan. Gorputzetzuen ondo jarria, botia ere begira. Ikusten diago. Oinez joan da, eta begira. Gelditu zaio motxi hamar bezala eta... Pilota kanpo aldera, ez da? Bai. 15 eta 14. Eta Elai saria, ez? Berezkoen Elai saria honen txapela irabazteko ez asko falta. Alberdik eta partidaren erdi baino gehiago, Bartolaren alde esango genuen, baina ea ze pasatzen den. Azken sakea izango dut Alberdik, pasarik egiten ez badut. Sake nahiko laburra izan duk, erresto ona. Ongi Alberdi, oso ongi aprobetxatu dik, nahiko egin dik, Artolak. Bai, ondo atera du, Oso ongi orain ere Alberdi, pilotaka da, onenak orain txego dizki. Eta begira, nola diren gauzak. Partida irauli egin du, ze momentu oso txarrak ere bizitu izan ditu partidan zehar Alberdik. Ikusi dugu oso burumakur, atxendaldiak ere eskatuz. Momentu honetan agian eskatu dituzte gaina, une hori ere aitari begira zen. Azkeneko 8 dutan aitari ere begiratu ere zio egin, ezakit. Enau figatu. Ez zio begiratu ere egin, eta begira. Azkenean bera hobeto sentitu da, eta bera sentitu da ondo, ez da? Kanpokoen eraginik gabe. Bueno, Telmo, zorionak. Eskerrik asko. Atze iraulia eman diokena partidari. Bueno, bai, hasieran gaizki baino. Gero ja hobetzen junga eta lortu dugu. Bai, hasieran Artolak ere asko jokatu dik, asko eman ziok pilotari, baina ikusi hau agia momenturen batean edo mentalki, pixka bat, okerxeago, baina meritu handiko partida atera duk. Bai, hasieran arrabi eta orduan pixkat
atera, baina, bueno, gero ja hobetu deu eta sakekin aurre atera du. Eta dejadarekin, tanto sorte egin duk, ederki menderatzen duke jokaldi hori. Bueno, bai, beti entrenamentutan hori entrenau eta partiduan atera. Hori dek, bueno, zorionak eta orain ederki afaldu lagunekin edo gurasoekin edo aldenarekin. Bai, eskerrik asko.
Ezagun zarrak, oengo partio honetan, iaz Lizarraldek final haure jokatuzun. Eizagirren kontra galtza tokatu zitzaion. Eta urten berriz bigarren urte honetan hementxe da, ezta? Eta Inarrolanok berriz, alebinetan okerez baldin manaiz irabazin zuen. Eta infantietan ere hemen da, ezta? Orduan, Eizagirrek intzun ibilbide hori xebea. Ez da ohikoena. Ze infantietan bi urteko tartia duten pelotariak elkartzen dialako, baina hemen demostratzen da, ikusten da, bilak ere pelotari oso handia diala. Ea ba, ze ikusten diagun. Sakera Olano. Iruterria bote egin. Herriko sakea eskuinez ezin. Eta egin etxetik ikasitako sakea, Bizi erdira eta Lizarraldek eskuinez jotzeko. Sakera Olano. Ea orain, ze sake mota egiten dute. Zabalera, ederki ateratakoa. Ongi errestatu dik aukera ederra Olanok. Eskuinarekin bizi. Songi, Lizarralde. Eta aurreko partidatik alderatuta ja lehenengo tantuan ja, airez, Bai. sotamanoak eta hasi dira ja. Adina hauetan ere aldea begira zeinakua, ederra, Olanok. Aurreneko partidan ere inaku ederrak ikusi izkeagu, batez ere Alberdik egindakoak, baina. Eta nola gorde duen azken unera arte ez da, begira, Ederki. Atzerak azetorren eta txak. Klase handiko tanto izan duk hau. Oso ona. Eta hori, komentatzen ari ginduana. Lehenengo partian arebinak izan dizkiagu, hauek 2 urte gehiago. 2 urte, Edo bat, Inarrolano bat gehiago. Inarrolano bat gehiago, baina golpean ere notatzen duk, adin hauetan. Bai. Urte bat 2 urte. Pelotaren hotxare, bai. Bai. Pelota politia diau egia. Maila hontan jokatzeko. Oso politek. Olano eskuinez. Ederki eitxirik. Songi. Azetantoa. Oso ona. Eta egia esatea nahi baduk orain arte ikusi gabe nagok. Olano. Baina lehen tanto hauetan ikusten duk, Oso pilotaria dukela eta orain ere azze ezker gantxoa. Bai, Olano ezagun zarra eta oso pelotaria txiki-txikitatik. Eta oraingo honetan zepoan harrapatu du Lizarralde eta gantxo oso ona. Ia jokaldi guztiak dominatzen ditu. Sake ona. Eta gorputzez ikusten dugu, ez da? Pixkat Lizarralde baino txikixego izanagatikan ikutu egiten du pelota, ez da? Bixi ematen dio. Eta hori seinale ona izaten duk, gorputza orainik ere egin gabe daukala pilota mugitzea eta ikustea golpe bizia dikela, gero suerte pixka bat izaten badik eta gorputza egiten bazaiok. Bai, fibra azkarreko esaten duguna, ez da? Hori dek. Orain ere ze pilotaka da. Eta hanka azkarrekoa eta reflejuak eta... Orain artestik pilotaka da bat jo, zentzuri gabe, Orain ezkerrarekin. Begira, ze ederki. Haze tantoa, harrituta nago, Iñaki. Tanto oso ona egin du eta orengo guztiak ezberdin, ez da? Orain ezkertziar bat.
kolore guztitakoak egiten ari da, eta dena kalitate oso handiarekin. Eta urruti zegoen, Hori esan beharrean. Hiru terdian zituen hankak. Eta bueno, Inarolano infantia da, baina herriartekoa Bergararekin kadetetan jokatzen ari da. Eta bihar Nadunaren aurka finalerdia dute. Hain zuzen atzo, Gipuzkoako txapelketako finala jokatu zuen Xoerri Iparragirreren aurka. Iparragirre atzerari lanetan, eta Inarolano aurrelari lanetan, baina kadetetan. Berriz ere zepoan. Bai, Eta bizi, oso bizi. Begira orain ere. Sandi haguna, pilotaka da guztiak intentzioarekin. Orain, Lizarraldek aukera pixka bat Hortxe du. emateko. Ongi Lizarralde, oso ongi, altura emanez. Orain edukiko dik aukera. Iruterritik Lizarralde. Txokotik txokera jo nahian, baina zin gehiagi gurutzatu ederki. Eramango du. Eta tanto gainera. Bueno, iruditu zaidak ormadikoa jo dikenean ez zuala iritsiko Olano. Defentsan orain ikusiko diago errepikapenean. Baina hanka azkarra du eta pelota hauek denbora ematen dute. Denbora gehiago ematen dute, ez dira tokezko pelotak esaten dugu bezala, pelota lurren horremesti ez dira irristatzen. Iritsi da, eta gero gaine jokalia bota du. Bai, egia Lizarraldek Eraman beharrekoa. Eraman beharrekoa, baina egia esaten dugun bezala, tiroa bezala hasi da. Olano, txispa handiarekin, esan dezun bezala zentzuz, eta hasiera ezin hobea eman dio. bueltan da Olano. Eta pelota leku ederra, azkoitikoa. Ederra. Horixe komentatzen aritu gaituk lehen. Pilotaleku, ederra pilotalekoa eta, bueno, gradetan ere, estua ongi egindako frontoia, taberna ederra. Bai, zaindua. Eta gero, taberna ukitze horrek ere badu, Azkenean, frontoia zainduago dela uste dut, azkenean kantxero lanak ere egiten dituztelako, olako tokietan. Eta pelotalekoa pelotarako erabiltzen dela. Sakea luzeegia. Ze badira frontoi asko, gure herrikoak kasu, bilagonako esate baterako, pilotarako erabiltzen da gehienean. Ze pelota eskolako entrenamendu asko daudelako. Baina gero, bada denetarako toki bat, eta baloia, bizikletak, pipak eta zaborra behintzat pilatzen da. Gure herrian aleian ere berdin-berdina pasatzen dut. Sake ona. Errestuare bai, Lizarraldek. Ñakua, orain honeta ez dik asmatu. Eskuinarekin Lizarraldek eretzio bezerra hondirik egin eta orain berriro ere Olano erasoan. Eskuinarekin ongi gurutzatu. Hordik aukera Olanok. Oso ongi moztu. Prestik asmatu ezkara irez, ederki, Lizarralde. Oso pilotaka da ona. Horre ezkerrak lehen komentatu duk badik, abantaia, ezkerrarekin hartzen dikenean eskuineko arrastoa bilatzeko ere erreztasun handiago edukitzen dik ezkerrak. Ormadikoa ere, botatzeko aukera ona, Ñako ere baitxokoan, ez diagu jakiten askotan ze jokaldi egingo diteken. Eta, ederki, orain honetan, Lizarralde. Orain dauka ez da. Oin arte ez du aukerik euki, sake ez du eskuratu eta lehenengo sake hause du. Ea asmatzen diken. Sake onda. Botera, motxean, ongi Olano. Ederra pilotaka da, ederra. Oso ona. Gutxitan, profesionaletan ere horrelako pelotaka da gutxi ikusten dira. Bai. Esan diaguna, Hor kantxa, Begira. bai, songi ezkerrarekin.
eskuineko marra bilatu urrutira, askotan entrenamendutan ez da, hemen jo behar dezute. Eta hortxe. Esaten da eta hortxe jo du. 2-5. Biak ere oso sartuta partidan. Ikusten dizkiagu. Eta txapelketa, maila hontako txapelketaia gehienetan, finaletan hauexe daude ezta. Esake oso ona. Orain sake oso ona Lizarraldek. Eta esango nikek orain arte 5-3 eta tanto ia denak gogoratzen auke guztia bentzat egindakoak izan dituk. Lizarralderen 3, Bai. Olano berak ere. Bai, dejadaz edo egin duen Ormabiko eta geroko hori akaso izan da igual beste utxe egitea, baina bueno, egindako zateman ezkero, denak egindakoak eta utxe egiterik ez. Testuk erraza izaten, finaletan eta askotan ikusten diago eta gehiago, adin hauetan, urduritasuna dela eta testuk erraza izaten, egindako tanto asko ikustea, baina Pilotakada oso ona izan da hori, Lizarralderena. Ongi Olano, ezker hormara sartu. Begira, hitz egin dezu eta erori zaio. 6-3 oso ongi sartu dik Olanok ezker horman pilotaka dau, baina ezkerra izanik ekartzeko pilota iruditu zaidak. Nahi, erori egin zaio beste gabe nik usteet. Sagera Olano, iruterrian bote egin, erdi-erdiko sakea, naita, oso ongi errestoan, Lizarralde. Luz Olano, baita Lizarralde ere. Olano, bostetik, itura emanez oso ongi, eta ezker horman sartzen du, Olanok. Begira orain ere zengen ongi. Eta orain edukiko dik aukera, ederki. Orain ere, zeinen ongi jokatutako tantoa. Eskuinez altuera eman, bere buruari ere denbora eman, eta aukera izan dikenean, Ñaku ederra. Ez duan erresa, Ez, brillo handikin eta eraginkortasun handiarekin ari da jokatzen Olano egia esan. 7-3. Olano sakera. Berez ere naita erdira. Bai, Ondo. luze oraingo honetan, songi, eta gora Lizarralderi, esan diaguna, Olano agian gorputzez eta oraindik egin gabe ikusten diagu, baina badik berezko golpe hori, badik bizi biltzen dik pilota eta hori berezko zerbait izaten duk. Bai, eta alboti jo du eta gora juntzaio. Egesan, hasieran eta egesan pelotazo guztiak ez dabil gozatzen Lizarralde. Hau bai. Bai. Olano ezkerrez. Begira, ze ongi, geitxi. Oso ongi Lizarralde. Jotaka da ona hau ere. Eta boleare ona du. Bai, Olano. oraintxedik. Eta ikusi, begira zer egin den. Tanto Lizarralderentzat mainan bista badu, Olanok. Bi bat eta jotzerako abituta hortxe zaizen. Ikusi egindik, antzeman egin ziok, baina horre eskuin ezagian zertxo egeio egiteko. Bai. Eta hor ere, Eta hor ja, eramateakin nahikoa zen da. nekea ere bai. Lau eta 8. Lizarralde jokatzeko dago eta Oso ongi ari ditu saiatuko pilota. da. Sake luzea Lizarraldek. Ongi errestuan Olano. Bolea oso ona. Oso ona. Eta ikusi diagu tanto honetan Lizarraldek pilotaka ederra jodik, baina Olano boleaz zeinen ongi moldatu duen. Oso ona paretetik. Oso ona. Pilotaka da oso ona.
Eta gauza ederrak ikusten ari gaitut, Iñaki. Kalitate handiko pelotakadak, Eta lehen esan dizudan bezala, adin nagusitan ere, gaur ikusten nahi gehan hainbat anto ez dira ikusten. Begira hau ere, ze txukun elegante eta polit egin Peio duen. Etxeberria horrena sinatzeko modukoa izan. Bai. Sakera Lizarralde. Iruterdian bote egin. Erdira. Aurrera egin di, oraingo honetan ez dik gehiegi asmatu. Ez da Olano gere. Ezkerrarekin Olano. Ongi ireki Olanok. Ondo mugitzen Olano antxe, Oso ongi. Neakoa txokoan. Bi eskuk berdina ditu Olanok, eta eskuin bolea ona, moztu ondo, eta ezkerrez dejada ere, oaini bezalaxe, azkarra bota du gainera. Bertan zen baina begira. Oso egoki. Tanto honetan, iruditu zaidak, Lizarraldek oso laburri bilidik, pilota agian joko horretan Olano gehiago dukela esango nikek, eta gehixeago luzatzen saiatu behar likela, baina ikusi diagu Olanok lehenengo aukera hartu dikenean, zengen ederki amaitu diken tantoa. Eta hori garrantzitsua da, ez bakarrikan infantil mailan, eta infantil mailan batez ere, baina lauterdiko joku hontan, lauterdi barrun jokatu behar da, eta askotan pelotakada guztik 3 barrun eta abar sartzen dituzte, eta 3 eta lauterdi hortan jotzen dien pelotakadek garrantzia handia dute, gero ondoren tantorako edo errematerako aukera asko sortzen dituztelako. Bai, azken urteetan eta asko aldatu duk, lauterdian jokatzeko modua ere airera gehiago egiten ditek, eta askotan hanketara eta jokatze saiatzen dituk, eta gazte hauek ere, ikusten diagu, Lizarraldek hor jo dizkiken pilotakada una asko egon dituk, Olano bi pausa aurrera egin eta bole hartu dik, eta ikusten duk, pilotari hauek ere kualitate osonak dituztela. Eskuinez, eskubira. Bi aldi segidan, nola bota dion. Orain ere. Izugarria. Ze tanto. 3 pelotakada jo ditu tanto honetan, eta 3 bikainak, sake eskuinera, urrengo pelotakada eskuinera, eta ezkertziarra. Eta ikusten da etxetikan prestatuta etorri dela, Bai, etxetik prestatuta, askotan hori izaten duk errezena, etxean prestatzea, baina gero hain egoki egitea, orain ere, pilotakada guztik zentzuz, joz, eta hori izaten duk askotan zaiena, Eta orain ere sake ona, 11 eta 5. Bai. Eta komentatzen ari gintuana. Pilotakada guztiak zentzuz bazekik non egin mina Lizarralderi, eta oso egoki, asko gustatzen ari zaidak. Olano. Iruterrian botea Olanok. Orain honetan erdiko sakea, ongi Lizarralde. Luze Olano, oso ongi. Hor nagusitu behardik Lizarraldek, joko klasiko honetan. Orain edukiko dik aukera. Lizarralde lautik, Neakua. Olano oso ongi iritsi eta eskuina bilatuz. Tanto gogorra hau ere, Hortik aukera Olanok, ez dik asmatu, nekea ere bai. Baronote da, ez, kanpora. Kanpora, Egie- nekearen lanak iruditu zaizkia. Eta horrelako pelotakada jo behar ditu, ze aurreko guztiak Olano ez ditu behartu. Olano behartu gabe aritu da jokoan. Eta Bai. gainera, momentu batean ez dominatzera pasada. Edo tanto berak itxeko aukerakin. Orduan, sentsazio horri ez da. Bai, ni ere horretan Dominatzen, baina oso erdira ez da. Eta igual paretakin gehiago jokatu behar dio, edo hogeiago desplazatu, hogeiago mugitu arazi. Zakit.
hankazkarra dazka Olanok, hori ere aipatu beharra da. Baina zerbait egin behar dio, tanto eiteko. Orain ere zabaldu, ezkerrarekin akua, ederra. Oso ongi Lizarralde. Baina aurretik beste pelotakada on bat jodio, Bai. naiz eta Olanok ezkertziar ona egin, paretetik eta pixkat desplazatu egin du, ezta? Toki hori irabazi du, Bai, Ez. hortia bostetik. bostetik bota behar izan du eta, bueno, begira, korrika zetorren, oraindik hankan lauen zeuzken, ia iruterdin, eta hor bota du dejada. Oso egoki. 6 eta 12. Ea ba, Lizarraldek tanto batzuk egiten dituen. Eta motzi. Eta oparia. Bai, Opari ikeragarri egin dio, altura hauetan, bai, partida hau lehiatu nahi badu, ezin ditu horrelako opariak egin. Lizarraldek. ez. Baina tantoan bat egin da zuen, eta, bueno, beste tanto hilara, tanto batzuk egiteko aukera, baina honekin 13 eta 6. 5 tantoren faltan, 7 tantoko aldea. Sakea luze. Ongi Lizarralde restoan. Eta horre artira ateratzen dizkion sake horietan, ongi moldatzen ari da, Lizarralde. Orain aukera, edukiko du Olanok, eskuinez luze, eskubia biatuz. Berriro ere, baina nahita, bai. nahita bere bai, eskuina bilatuz. Bai. Agian eramateko pilotaka da. Zandukela iruditu zaidak honako hau. Bai. Begira. Lase, erdira, nahita, eta eskuin bosota mano zer hori. Sake da Olano. Beste oparia, begira. Opariak dizki. itzultzen. Dizkik. Opari asko egin Olanok, lehenengoa edo bigarrengoa izan dukela iruditu zaidak oraingo hau. Baina bai, oparia eta arnaz pixka bat Lizarralderentzat. Orain asmatu beharra zaukak. Bai sakean eta bai bigarren pilotakadan. Abantaia handia lortu baitik Olanok. Eta ze ondo ikusten den, telebistaz, ezta? Atzo Idiazabalago finala etxetik ikusi nuen, eta ederki ikusten zen, eta egia esan, Izarkomen estaldurak, mesede eta eskerrak eman besterik ez, Izarkomi, Gipuzkoako Pilota Federazioen emakizun hauei ematen dien estalduragatik. Bai, eta azken batean, begira, Olano, zeinen ongi Lizarralde, ederki, ederki asmatu dik oraingo honetan. Eta azpitik eskumutur utxarekin, eskumutur joko horrekin, ederki zabaldu du. Esaten ari ninduana, jendearen zatede, etxean, YouTubeen horrelako finala gozatzeko aukera izatea, gauza ederra duk, egia duk, aurten hasi gaituk pixka batez, Iñaki, lehenengo aldiz eta oraindik jende askok agian etzeki, Gipuzkoako finalak eta saiatzen gaituk, beti zabaltzen eta jendeak jakin dezan finalak ikusteko aukera daukala YouTubez. Gaur pare batek edo komentatu zidatek, atzo ikusten egon zituala Idiazabalen eta egia esan eskertzekoa duk, aukera hau edukitzea. Bai, eta YouTubez gain, 11 telebista eta hori duk. Gipuzkoako telebista txikietan, ez? 28 kanala, Goiena eta barretan. Eta horrelako finala desplazatzeko aukerarik ez duten jende horrentzako, aukera ezin hobea. Eta gaztentzako ere ilusioa, azken batean. Zalantzarik gabe. Gero, seguraski ederki. Eta zer egin duen orain, Zeinaku. Zer egin duen orain, atzerak azetorren, eta oinaz bengoitxe edo Jokin Altunak Bai. egingo luketen bezalaxe. Begira, atzeraka dator, aurretik zen gaina, baina ez usten harrapatu dut, txak, Zeinen egoki orain ere. matematikoa, Ez da boterik ere ez dik egin. tanto bikaina. Eta gehiago izaten ari da, esparru guztitan. Bai, oso ongi jokatzen, oso ongi. Sake ederra orain ere. Aurrera joan da, ederra izan da, txapa jo du, baina zeinen ongi joan den, sakea ona izan da,
joan ere oso ongi eginda eta hor ez dago ezer esaterik. Tantoa izatea merezi zuenaz, beti esaten duguna adin hauetan alako ausardia eta alako jokaldiak Bai. egitera eta aire bila Oso jun, ongi. atzetikan aurrera, ederki dena egin du ondo. Txapa jotzi ezik. Oso ongi, ea bali Zarraldek. Orain sakez, gehiago asmatu beharra dauka. Sake ona, sake oso ona. Eta ezin Olanok. Orain arte atera duen sakerik onena. 10 eta 15. Ez zitu lan errasak, baina ez ezinezkoak eta, bueno, horrelako beste pare basak ateratzen baldin ditu, Olano ere agian urdurituko da eta Bai, lehenengo partidan ere ikusi diagu, Horre Artola errez irabazten joan duk, baina Alberri buelta eman ziok eta hemen jarraitu egin beharra zagok, 18. tantura iritsi arte. Olanok aukera ederra, Ormadiak aukera ederra du orain Zarraldek, hortxe du. bai. Ai, horixe harin nindua pentsatzen. Golpea oso atzean eman dio ez da, igual. Bai, Ormadiko egiteko egia esan oso leku egokia. Kantxe erdian, ezkerrarentzako aukera ezin hobea, baina baizuk esan duzuna. Berandu egia hartu duela iruditu zaidak, bai oso atzean. Pilotari ere etziok begiratu. 16 eta 10. Eta eskuradik. Olanok. Elai txapelketako txapela. Elai federazioarekin elkarlanean lehenago ere herriarteko batean ere aritu zen, eta begira, beste tanto eder bat. Haze erakustaldia Olano. Egia esan, tantoa bukatuta ere, ze patxadan etortzen den atzera, ikustekoa duk, adin horretan horrela kontrolatzea, orain ere irutik, Eta badoa, ze ongi. Elai Azte saco. txapelaren bila. Eta lortu du. Bigarren urtez jarraian, berezkoen Elai sariak 2 urte badaramatza, eta bietan Olano txapeldun. Eta merezitakoa izan du Iñaki, guztiz merezitakoa. Guztiz merezitakoa, erakustaldi bat eman du. Lizarraldek agian, bueno, gehiago egin dezakeenaren maila duela badakigu. Gaur ez du erakutsi, ez du aukera hori izan akaso ere. Olano, partida oso handia egin duelako. Zorionak, Inar. Zergasko. Bueno, haze erakustaldia. Ondo ibili naiz. Ondo. Bai, egia esaten hemen aritu gaituk, hitz egiten Iñaki eta biok, egia esan hasieratik. Bai, ondo hasi naiz eta gero pixkat hurbildu jati baina jakin dut bukatzen ondo partida eta Bai, egindako asko, ez duk erraza izaten agian hasieran urduritasun ere izango guan, etzaik asko nabaritu, baina egindako tanto asko eta gozamen bat izan duk gaurri ikustea. eskerrik asko. Bueno, gau orain ospatu, lagunekin edo gurasoekin eta ongi ospatu egunero ez duk eta horrelako txapel bat irabazten. Eskerrik asko. Hor. Satu